Zer da kilopila? Kilopila janari bilketa solidario bat da. Nora doaz elikagaiak? Intxaurrondo eta Astigarragako parriketara eramango ditugu. Hauek, egoera ekonomiko larrian dauden familien artean banatzeko. Anima zaitez! Zer ekarri daiteke? Olioa, txokolatea, azukrea, oro har, epe laburrean iraungitzen ez diren produktuak. Gelara ekarri eta utzi irakaslearen mahai gainean. Zure esku dago, eguberri hauek guztiontzat hobeak izatea.